nolari zara kudeatzen, lan hau guztia? Bueno, la dramatika errante da Maria Goirizelaia nire baskidearekin batera egindako antzerki konpainia, aspalditik elkarrekin lan egin izan dugu beste konpainia batzutan, baina Altsasu eta Jermarekin hasi genuen gure ibilbidea, eta bagabiz, bidea jorratzen, proiektu berri aurre egiten, lan askorekin, baina oso pozik, ez da erreza, beti kulturan eta egiten dugun lan honetan gauza ezberdinak egitea eta horiek guztiak uztartzea egunerokotasun arraro batean. Eskuartean duzuen proiektuarekin hasiko gara, Filtro antzezlanarekin, 1984an Montevideon kokatzen da istorioa. Filtro ospitalaren kanpokaldean edo gertu behintzat okerrez baldin bagaude, zer gertatu zen? Bada, bertan Uruguaien demokrazia esarri zenetik, gertatutako gatazka sozial larrienetako bat. Ekstradizio bat eskatu zen, eta orduan herria, Montevideoko herria kaleetara irten zen, baina bertoko poliziak erantzun egin zuen. Eta bere garaian, aurreko urtean Altsasurekin egon ginen Montevideon, Salaberdin, temporada altarekin, eta orduan Gustavo Zidanek ezagutu zuen gure lana. Eta eskatu zotzan Maria Goirizelaiari idazteko Filtroren testua. Honekin bat, guri kontatu egin ziguten, deia gerora etorri zen, gauza magiko hauek, eta orduan Mariak idatzi eta zuzentzen dau, egonda dago bertan Montevideon entzaiutan, argazkitan ikusten duzuen bezala, eta bueltatuko gara orain abuztuan, azkeneko txanpa egitera, eta estrenaldia, izan ere 30 urte betetzen dielako. Beraz, testu literario batetik aratago hemen kazetaritza eta ikerketa lan bat ere badago, ezta? Bai, Mariak, de hecho, kazetaritza ikasi zuen, eta nik uste dut hortik badagoela, realitate horretara eta gertakari historiko horietara hurbiltzeko modu ezberdinak. Errealera kazetari lan horri lotuta dauden pasarte batzuk, baina baita beste mundu metaforiko batetik edo, bestelako estena batzuk ere ikusten dira, berriro ere historia hori mahai gainean jartzeko, gure memoria garenaren parte delako etorkizunera eta begiratzeko. Aktoreen kasuan oso okerrez baldin bagaude, aktore batzuk pertsonaia desberdinak gorpuztuko dituzte, ezta? Hori da, bai. 4 aktore daude eta berez Montevideokoak dira, uruguaidarrak, laurak, eta beraiek egingo dituzte hainbat agertzen diren pertsonaje guztiak. Baita hemengoak ere. Orduan horretarako bestelako lan bat eginda hizkera eta lantzeko eta hor daude Jota Fuego lanean. Eta estenaratzearen da nolakoa izan da? Uruguain gertatzen den, esan dezagun gertakari larri batzuk oholtzara ekartzea, hori nola egin duzu lan hori, nolakoa izan da kasu honetan, esperientzia pixka daukazue? Bai, bilaketan, eta bilaketan gaude, bai, olako testuak estenaratzen direnean, ez dagoenean espazio finko edo bakarra, orduan jolastu behar duzu aldatu daitezken espazioekin, materialekin, eta orduan argiztapen soinuaren bitartez eta estenografiaren bitartez, baita jantzien aldaketen bitartez, sortu estena guzti ezberdin horiek historia bere osotasunean kontatzeko. La Dramatika Errante konpainiaren izena aipatu dugu, eta horri beste izen handi bat gehitu behar diogu, Salaberdi, Montevideoko areto nagusia. Ezagutzen ez duenarentzat zergatik da hain garrantzitsua, Berdi Sala? Berdi Sala izango da Soliz Komedia Nazionalaren ondorengo salarik garrantzitsuena Montevideon. Beraiek dira eta gaur egun konexio handia daukate egungo antzerkiarekin.
Gustavo etengabe etortzen da ona, deferian askotan ikusi izan dugu, temporada altarekin batera egiten dute lan, eta orain nuke jakingo zein urtetan hasi izan, baina hanka esartzearren, baina urte pila badira sortu zenetik. Eta estreinaldia bertan egingo duzue, aurreratu diguzu zerbait, Berdi salan abuztuan izango da estreinaldia. Euskal Herrira etortzeko plan ere badago? Badago. Deferiara etorriko da, martxoan, eta hortik aukera izango dugu bira bat egiteko Euskal Herrian eta Galizian bukatu. Orduan, aukera egongo da lan hori hemen ikusteko, eta nik uste dute La Dramatika erranterentzako oso aukera ona dela, baina baita euskal kulturarentzako, izan ere, han izan ginenean aurreko urtean, ikusi genuen zenolako Euskal Herriko diaspora infinitua dagoen. Bertan euskeraz hitz egin genuen, euskaletxe pila bat daude, eta hor badago lotura potente bat, nik enekiena, onartu beharra daukat, eta harrituta eta txundituta utzi ninduena. Hainbeste kilometro egin, Atlantikoaren bestaldera joan eta euskeraz hitz egin ahal izatea eta beraiek hain presente izatea gure kultura eta beraiena propioa bezala sentitzea badelako, uste dute aipatzeko zerbait dela. Euskal Herrian ere baduzu zeregina, besteak beste Herriberriko antzerki jaialdiaren zuzendari artistikoa zarelako Maria Goirizelaiarekin batera. Aurten 25 urte betetzen ditu jaialdiak. Nola sentiarazten zaitu horrek? Oso polita izan da, justo harrapatu gaitulako, gu 4 urtetarako gaude, eta erdian harrapatu gaitu. Orduan, ja 2 edizio dira jaialdia egiten dugula. Ezagutzen dugu, orduan ederra izan da lehenengo urtean ez harrapatzea 25. urte hurrena. Beste lan asko izango zen? Bai, bada beti, baina oso lan polita. Sorkuntzaren beste alde batetik, gestio kulturaletik, kudeaketatik sortzea proiektua, eta ikustea non behar den indarra jartzea. Aurten egingo dira bestelako ekitaldi batzuk 25 urte horiek ospatzeko, eta aurtengo gure ideia zen publikoa, erdian jartzea publikoa, inoiz baino gehiago partaide egitea. Izan ere 25 urte hauek aurrera egin dute beraiei esker, ez bakarrik sortzaileei esker, baizik eta publikoari esker, ez? Orduen, uztailaren 19an hasten da, abuztuaren 4 arte, gonbidatu da zaudete, eta uste dugu, aurten urte berezia izango dela. Kasu honetan Herriberriko antzerki jaialdiaz ari gara, zorionez Euskal Herrian badira herri gehiago, badira antzerki jaialdi gehiago. Jaialdi hauek dira, herrietako jaialdi hauek dira Euskal Antzerkigintzaren auspoa? Nik uste dut jaialdi guztiak direla beharrezkoak, momentu batean etengabe egiten da lana gure programatzaile guztiek, kulturretzetako, antzokietako programatzaileak hortan daude. Zoru bat eraikitzen, astero beraien programazioekin. Baina honelako jaialdiek ematen dute marko ezberdin bat, fokoa jartzen dute hor arte eszenikoetan, ez bakarrik antzerkian, baizik eta musikan, dantzan, zirkoan, eta behar dugu jakin zer daukagun, gure kasuan Herriberriko jaialdian Nafarroako sortzaileak hor jarri. Festa etortzekoa da. Eta baita ere herrietara hurbildu, kasu honetan bilatorriko da Txileko konpainia internazional bat, edo estatu mailan mugitzen diren oso proiektu potenteak, aurrekontu ere potenteak dauzkatenak, eta beti ere ezin direnak edozein antzokitan ikusi. Eta bada hor, mikrokosmos bat sortzeko aukera paregabea, bai bertokoentzako, zein hurbildu alden edozein pertsonentzako. Uztailaren 19an hasi eta abuztuaren 4 arte, hasi zara pixka bat esaten zer topatuko dugun, ezta? Baina esan diguzulen, gonbidatuta zaudete, etorri eta ikusi zer topatuko dugu bertan. Zer topatuko duzue?
gauza pila bat. Badago programazio Lakabako espazioa, oliten egiten da, eta esango genuke leku paregabea dela, palazio hori dagolako estenografia moduan, gabetan egiten da, 10etan egiten dira emanaldi guztiak, baina gero jaialdiak ere proposatzen ditu bestelako toki batzuk. Dira oliteko esperientziak edo oliteko herriberriko geltokiak. Herriberriko geltokiak egiten dira inguruko herrietan. Kasu honetan, San Martin de Uns, Beire, Pitillasen edo Tafaian. Hor badira bestelako ikuskizun batzuk ikusteko badago aukera. Oliten bertan ere, egiten dira, esan bezala Lakabako espazioan, baina gero oliteko kaleetan zehar ere, badaude, Los Galindos egiten dutela, Klauna, Kamtxatka, orain ikusten ari garena, egongo da Itziar Manero memoriarekin, 27 emanaldi daude, horrez gain 3 tailer, badago instalazio bat, Marta Pazosena bertan egongo dana jaialdiaren hasieratik bukaerara. Badago lehen esan bezala publikoa erdian jarri eta De Tal Palo proiektua, oso proiektu polita dela, lan egiten dutela Aiton Amonek Bilobekin, aste batean zehar eta gero uztailaren batean ikusi ahal izango den proiektua. Pieza bakoitzak bere tokia dauka jaialdian, niri oso zaila egiten zait bat aukeratzea edo izen batzuk aipatzea, baina badago Nafarroako konpainien presentzia berezi bat. Aipamen berezi bat egin nahiko nuke Jarlekuren aurra 104 ikuskizuna izango delako euskeraz egiten den ikuskizun bakarra Tafaian, eta hori berez oso garrantzitsua iruditzen zaigu, jendea hurbiltzeko. Aurreko urtean trapusikinak egin zen, eta oso ondo funtzionatu zuen, orduan bai hor deialdi berezi bat aurrera eramateko honelako proposamenak. Aukera zabala, horren aitzakiari bintzat ez dago, eta lanpetuta ibiliko zarete. Baina ez da hemen bukatzen, badago gehiago. Beste lan bati buruz hitz egin behar dugu, orain adiorik ez. Zuk esango diguzu nondik nora doan, baina okerrez palima gaude, errekonozimendu bat egin nahi da lan honekin, ez da? Bai, bada zaintzaientzako bizitzaren bukaera duin bat izan nahi dugunontzat, dutenentzat, eta hor laguntzen egon diren pertsona guztientzat. Eta ikusten ari gara irudiak, aktore ezagunez, aurpegi ezagunez inguratuta ikusten zaitugu, batzuk esango ditut, Aitor Borobia, Loli Astoreka, Epatxo Telleria ere ikusi dugu, Idoia Merodio, Egoitz Sánchez, nolako elkarlana izaten ari da? Ederra, momentu honetan harrapatzen gaituzue bidearen erdian. Grabaketa bat egiten ari gara, gero Santiagoko bidean, hain zuzen ere, gero grabaketa horiek erabili izango direnak ikuskizunean bertan, orduan oso polita izaten ari da, ez dakiten zailu gelatik leku bat irudikatu, baizik eta leku horietan gaudela. Gero bestalde aktore ezagunak, baina familia dira. Ezagunak gara, elkarrekin lan egin izan dugu hainbat proiektutan, orduan, kanpamendu bat bezala bizitzen ari gara, bai ez? Orain bihar Santiagorako bidean goaz, eta nik uste dut, ikusten dela ja ze bihotz handia daukan proiektuak. Adiorik ez, hau esteinatuko duzu, 2025ko urtarrilean Arriagan. Bai. Badirudi urrun dagoela, baina hori ere... Urbil, lehena urbil, laster, bai. Horrein prestaketetan murgilduta zauete. Ane Pikaza, orain zurekin jolas bat egin nahi dugu, eta Maialen Arzailusek esplikatuko dizu oso ondo... Bai, zuk esplikatu. Nolako jolasa izango den orain zurekin egin nahi duguna. Ane, esparru askotan ikusten zaitugu, eta denetan oso ongi aritzen zara, badakigu ederki defendatzen zarela, aktorea, zuzendaria, dramaturgia, denetarik, baina badago beste esparru bat, oso zurea dena, eta badakiguna hau ere bikain egiten duzuna, eta hori ilustrazioa da. Bai, ez da? Bai, hortzen nabil. Hortzen zabiltza, oso ongi. Segiteko du orain. Orain guk aukeratu ditugu ilustrazio batzuk, aukeratu ditugu,
zuk ez dakizkizu zein diren, baina guk badakigu zein diren. Orduan guk zoom bat egingo dugu, ilustrazio horietako puntu batean zoom bat egingo dugu, zoom hori irekitzen joango da, ikusiko dugu, eta zuk asmatu behar duzu ea zer den ilustrazio hori nongoa den. Jolas bada. Guk egingo dugu zoom, eta ea zuk asmatzen du zoom. Oso, Xabi, pista bat emango izugu, denak zureak dira. Bale, bueno, eskerrak. Hori pista importantea da. Bai. Beldurtzen ari zen? Beldurtzen ari zen. Bai. Goazen lehen bizikoarek. Eta guztiak kartelak dira. Bai? Pres gaude? Bai, eta esan behar dut, ikusi bezain pronto zein den, nolaka. Bi segundutan pentsatu ezakezu. Ikus ezagun lehen da biziko kartela, bai? Da, taupada. Ara? Ikusten, erresegia jarri du, bez? Ikusten? Ez genion esan behar bereak zirenik, ikusten? Ja, ikusten. Ez hori ba. Bueno, lehen bizikoa gainditu du. Ondo, oso ondo, Bigarrena, ikus ezagun, bigarren kartela. Getxo folk. Getxo folk, esan duzu. Getxo folk jaialdia. Oso ondo. Bueno, zaildu egingo dugu, haizu. Zenbagarren Getxo folk jaialdia, Kendu egin dira zoe kartela, ez du gogoratzen. 38 garrena. 38 garrena. Egin behar da. Bueno, venga, goazen 3. Ea. Hementxe, 3. Horiku ginen. Jasaldia. Jasaldia. Donostiako jasaldia. Zenbagarrena? 57. 57 garrena. Hori zen beste zoom bat. Aizu, ze polita, Gustora egin nuen. Bai, oso gustora egin nuen. Bai, gustora eta ez dira edozein lan, Aipatu ditugunak Euskal Herri mailan garrantzitsua dira. Bai, aurten ere de feriako kartela egiteko aukera izan nuen. Eta orain justu egin gaute Hueskako, eginda dago, Hueskako antzerki eta dantzako jaialdi internazionalaren kartela. Eta niretzako oso lan potenteak dira, bizibilidade handia daukate, eta naiz eta beti proposamena botatzen diatenean, apur bat urduitzen naizen gustora egiten ditut.